Hau da laugarren ariketa, hirugarren buruketa, azterketakoa. Eskatzen da kalkulatzea edo topatzea bi zenbaki, jakinda balintza batzuk betetzen dituztela. Esaten dugu, lehenengo zenbakia, dela bigarrena baino 12 unitate gehiago. Beraz, bigarren zenbakia X bada, lehenengo zenbakia X gehi 12. Edo, lehenengo zenbakia X bada, bigarrena X ken 12, txikinagoa dalako. Vale? Ba, principios itxiko dugu, lehenengoa X gehi 12 eta bigarrena X. Izaten dago, orain, bakoitzari hiru unitate kendu ez gero, geratuko zan, X gehi 12 ken hiru, hau da, X gehi 9, eta hemen x ken iru geratzen dira. Bale? Zaten da, orain, lehenengoa, hau da, x gehi 9, izango dala, da, bigarrena den bikoitza. Eto lanik, ataratzen dugu ekuazioa. Ebazten badugu ekuazio hau, geratuko da. X gehi 9 berdin 2x ken 6 eta 15 berdin x. Horrek esan nahi dau. X-a bigarren zenbakia izango dela 15 bigarrena eta lehenengoa izango dela bera gehi 12, hau da 27. Hau dira zenbaki biak. Bale?